euskal dantzaetan oinarritutako ikuskizun bat izango da. Eta gai azken finean bizitza tren bidai batekin konparatzen dugula. Tren bidaia geltoki asko daka eta bizitza ere geltoki asko daka. Eta orduan geltoki bakotzutan jendia igotzen da zure bizitzan eta bestatu jaisten da. Eta bidai bakoitzak bere maleta eramaten du, eta maleta hortan bakoitzak eramaten du ere gauza guztik, eta batzuk sekretuak bestiak ez dakiter, eta hor ikusten den historiatxo bat kontatzen dugu. Hasieratik da bukara arte, hori hilo konduktore badago, bizitzarekin zerbait lotuta dagoelako, eta baita ere musika ematen digu bere puntu hori dena borobiltzeko. Dantza ere bizitzeko modu bat da, ez? Bai, hori da. Dantza da niretako bentsat. Eta horrekin hortaz oinarrituta, hau atera dago azkenengo ikuskizuna geltokia eta hau da emaitza. Zure kasuan etxean jokatuko duzu. Nolako momentua dira hasierako hauek? Egia esan gaur bereziki urduri nago bai. Gogoz, ezagunak hemen izango ja, lagunak, familia, eta azkenen indako lan guzti hori azkenen ikustarazi nahizu ez, eta urduri baino gogoz. Lan gogorra izan da zaila orain arte egin behar izan duzuena? Ez ere igual sorkuntza momentua ez da. Oan ja emanaldi batzuk eta inda gero lasai hau gaude, asko gustatzen zaigu gurire emanaldi hau, eta nahiko komodo gaude. Baina sorkuntza garaian ordu asko, tentsio asko, batez ere estrenoa behi da eta, eguna gainea iristen hastean einen, baina hain ikuste gaudela puntu baten disfrutatzen egana. Zuen artean ere garrantzitsua izango da ongi ulertzea ez? Bai. Giroak asko diteu, eta eskerrak alde hortatik behintzat, oso giro politia daukau, zuzendariakin eta dantzarin artene bai, eta azkenen konfiantza hori eukitzea eta lasaitasun hori, beti da garrantzitsua. Oso ondo gogorra izan delako, baina oso ondo eraman geha. Eta azken finean dantzari bakoitzak atera du, berak barruan dakan guztia atera du, eta gaur emaitza hori da. Bakoitzaren lana da, azken finean, nik borobildua gutxi goro, bero dena gorre antolatzen, baina bakoitzaren lana da, orduan emaitza oso polita gelditu da.